Egunon, zer modu zaudete? Amona hoizanek esan dit, txoritxe batek kontatu diola, zuetako batzuk azken aldian kezkatu xamar zabiltzatela, egoera berezi honekin. Eta horregatik, gaur azatxo iratxoak utzitako ipuina, kezken inguruko omen da. Ikus dezagun. Kezka muxelak, zer ote da hori? Ibai, kezkatuta bizi zen. Kontu askok kezkatzen zuten Ibai. Kapeluek, eta zapatek, eta odei handiek ere kezkatzen zuten. Eta euriak, eta txori handi-handiek ere kezkatzen zuten Ibai. Eta txo lagundu egin nahi zion, eta esaten zion. Lasai lastana, hori dena zure asmazioa dira. Zure buruan besterik ez dago hori. Amatxok ere lagundu nahi zion. Lasai maitea, gu hemen gaudelarik etzaizu ezer gertatuko. Gehien kezkatzen zuen nahi bai, beste norbaiten etxera lotara joatea zen. Behin, amonaren etxean egin behar izan zuen lo. Baina gau erdian esnatu eta amonaren logelara joan zen. Badakizu ibaitxo, esan zion amonak. Zure adinekoan nintzelarik, ni ere kezkaz josita bizi nintzen. Zaude, zuk behar duzuna daukat. Bere gelan sartu eta zerbait ekarri zuen eskuan. Begira, esan zion eskua irekita. Pantintxo hauek, kezka muxelak dira. Konta iezaiezu kezka bana, eta sarritzazu burukoaren azpian. Hauek hartuko dituzte kezka zulo zauden bitartean. Kezka muxelei kontatu zizkien Ibaik bere kezkak. Eta lo zerraldo geratu zen. Biharramunean, etxeratu egin zen Ibai. Gau hartan ere, kezka kontari igon zen kezka muxelei. Eta lozorroan egin zuen lo. Urrengo gauan, lasai egin zuen lo. Eta urrengoan ere, gustora zebilen Ibai azken aldian. Baina handi pixkatera, berriz ere kezkatzen hasi zen. Ezin zituen burutik kendu bere kezka muxela. Haiek hartu behar izatea bere kezka, ez zitzaien bateri ondo iruditzen. Goizean, ideia aparta bururatu zitzaion Ibairi. Sukaldeko mailan lanean eman zuen egun osoa. Ez zen lan erraza, beraz, hanka sartu zuen askotan, baina azkenean lortu zuen berak nahi zuena egitea. Gauza berezia sortu zuen Ibaik. Kezka muxel panpinak bere kezka muxelentzat. Gau hartan denek egin zuten lo gozo. Ibaik eta bere kezka muxelek. Beraztik, Ibai etzan ezertaz kezkatu. Ez da bere lagunak ere, denentzat adina kezka muxel egin baitzituen. Kezka muxelak Guatemalatik datoz. Urte asko dira, hango aurre, oialzati txikiak eta antxotxak erabiliz kezka muxelak egiten dituztela. Goean sartu aurretik, burukoaren azpian sartu eta horrela goxo-goxo lo egiten dute. Ikusi. Guk gure kezka muxela oialzati bat josiz egin dugu, eta ondoren margotu egin dugu. Nahi badezu ezuek ere egin dezakezu bat, eta horrela, lotara joan aurretik, kezkaren bat kontatu eta burukoaren azpian sartu. Ziur goxo-goxo lo egiten duzuela. Muxu potolo bat, eta animo, primeran adizareteta. Urren arte!